Egunon. Kaixo, egunon. Zertan autoa prestatzen? Bai, pixka bat hemen Iñaki esplikatzen nola dagoen kotxea eta bueno. Ze motor dauka autonek? 2000 zentimetro kubiko motora eta bueno, Subaru motor bat da, Subaru kotxea, gorralikar bat da. Eta bueno, kotxe hau 2003an rallietako munduko txapelketa irabazi zuen Peter Solbergrekin. Eta bueno, kotxe oso ona da, baina teknika eta teknologia asko dago barruan, bai motorean eta bai diferentzialetan eta elektronikan. Baina bueno, gero gidatzen duzunean, kotxe oso erraza da. Ze abiadura hartzen du auto honek? Kotxe hau rallietarako prestatuta dago eta beraz tramoetan abiadurak ez dira oso handiak, martxak motzak dira, orduan 200 km/h abiadura punta dauka kotxe honek. Orduan azelerazioa bai oso azkarra, ezta? Azelerazioa ikusiko duzu eta gainera 4 gurpietako trakzioarekin azelerazioa oso ona da, turbo oso handia daukalako. Eta turboa 4 posizio dauzka, bat indartsuena lehorrean ibiltzen duzunean, eta beste posizioak gero ez dakit euria egiten duenean turbo gutxiago jartzen duzu eta horiak dira gidatzeko kontua. Gaur adibidez, euria ari du tarteka, bereziki prestatuko duzu horretarako? Orain kotxea jarri dugu euritarako erreglajeekin, eta pixka bat kotxea ez dago hain gogor, suspensioak ez dira hain gogorrak, adibidez, eta gero guztirako gurpiak dira. Presio handiago jartzen dugu euria egiten duenean, zen horrela dibujoa ura gehiago ateratzen duelako. Barrukaldetik behintzat ez dauka zerikusirik auto normal batekin, Ander? Bai, rallietako kotxeak ez dira danak berdina. Martxak hemendik manejatzen ditugu. Volantean daukagu tresna hau erabiltzen dugu. Eta oso erraza, bakarrik enbragea zapaltzen dugu ateratzeko eta gero gidatzerakoan bakarrik tresna hau erabiltzen dugu, lehenengo martxa atzera eta gero danak igotzeko atzera eta jaisteko aurrera. Orduan enbragea zapaldu beharrik gabe karrera guztian? Horregatik erabiltzen dut azeleratzeko eskuineko oina eta frenatzeko ezkerreko oina. Gozamena izan da hoi, Ander? Bai, eskerrik asko, baina gasolina usain handia dago, ezta? Bai, normala da, kotxe barruan hemen gasolina eta olioa eta hainbeste gauzako usaina dago, baina normala da, eta baita ere gasolina berezia da. Bai? 108 oktanokoa eta beraz bere usaina pixka bat gogorragoa da. Eta asko kontsumitzen du? Bai, kilometroko litro bat. Lasterketetan, gero lasai ibiltzen zarenean erdi litro kilometro batean, baina normalean lasterketetan hori litro bat kilometro bakoitzan. Eskerrik asko, Ander, paseo txonengatik. Zuri.